Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak Xaloa telebistara, egun ez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue, gaur iraiak 26 dugu, asteartea. Arratsaldeon Ainhoa. Arratsaldeon Larraitz. Zer moduz hasi duzu gaurko eguna? Ondo, bai, beti bezala, hemen lanean. Zan pixka bat egiten, ez? Oso ongi. Gaurkoan zinemaldiari buruz pixka bat hitz egin behar dugu, ezta? Bai. Izan ere hor Donostia izarrez beteta dugu egun hauetan. Bai, urtero bezala, bai. Eta, ikusi dugu horre prentxan, adibidez, Handia filma, Euskal Herrian ekoiztutakoa, harrera oso ona egin zioten filme honi atzokan, ustut atzo estreinatu zutela, eta, badirudi harrera oso ona izan duela. Gero ikusiko dugu zinemetara iristen denean, izanen dugu aukera ikusteko, ezta? Bai, gainera pasaden astean Beza zinemarena jaitsi egin zen, hori 21-etik 10-era, orduan ez dago aitzakirik. Ea prezioa jaisten duten, horre ere ikusi beharra dago, izan ere zinera egitea nahiko garestia da, ez da azken aldia. Bai, baina, pelikulak egitea ere garestia denez, bai. Honek laguntzen duen pixka. Bai. Eta bestalde ere gaur Ricardo Darin aktoreari Donostia saria emanen diote, beraz, egia esan Donostian gauza pila bat gertatzen ari dira azken aldia. Dena den, efemerideetan ere gaurkoan izanen ditugu kontuak, ezta? Bai, gaur bezalako egun batean, 60ko hamarkadan bi gauza gertatu ziren, alde batetik politika arloan eta hedabideetan garrantzi handiko zerbait, gero ikusiko dugu zein, eta bestalde gaur egun oso famatua den abeslari eta poeta batek bere debuta egin zuen. Oso ongi. Eta gaurkoan egunkariei dagokioen ez pixka bat gai desberdinak izanen ditugu, baina atez ere protagonista nagusiena nola ez Katalunia izanen dugu, izan ere fiskaltzak Mosoi hautetsontzi eta bozka paperetan esku hartzeko agindua eman die, eta aipatu du ere fiskal nagusiak Puigdemont Kataluniako presidentea atxilotzeko posibilitatea irekita dagoela, beraz ea zer gertatzen den. Eta bestalde, kontu gehiago, egia esan Nafarroan musika munduan pozik egoteko arrazoia badugu, izan ere Teresa Katalan iruindarrari musika sari nazionala eman diote, eta beraz nahiko pozik eta referendumak alde batera utzi gabe, herri kurduak referenduma egin zuen atzokoan, eta, badirudi beraiek bozkatzeko aukera izan zutela. Beraz, has gaitezen saioarekin, ez da, efemerideekin. Az gaitezen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1960 urtean, Richard Nixon eta John Kennedyren arteko eztabaida politikoa eman zen Chicagon. Ez zen gauza berririk izan eztabaida politikoak egin zirelako, baina telebistan emandako lehendabizikoa izan zen. Gainera oso eragin handia izan zuen, izan ere irratian jarraitu zutenek, esan zuten Nixon hobeto egin zuela, baina gogoratzen duzutenez, irabazi egin zuen eztabaida hori Kennedy izan zen. Horregatik hori ikusi zen telebistak irudia duen eragina. Bestalde, 1961 urtean, Bob Dylan abeslariak eta poetak, artistak, bere debut publikoa egin zuen. Gaur egun bere belaunaldiko artisten artean eragin gehiena izan duenetakotzat hartzen da. Aurrera egin dezagun egunkaritako azalekin, Diario de Navarra lehenik, lerroburuak hauxe dio Nafarroako ehiztarien artean ondo eza dago animalien istripuak beraiei erreklamatzen dizkietelako. Adekanatik ez ehizatzea baloratu dute egoera ekonomikoa eutsi ezina izan daitekelakoan. Lege aldaketa bat eta gero, barrutik ordaindu behar dituzte kalteak uxaldiak egon baldin badira. Bestalde gaurko argazkiko protagonista Katalunia dugu, hauxe dio argazki behaldeko lerroburuak, fiskaltzak Mosoi hautetsontzi eta bozka paperetan esku hartzeko agindu die. Puigdemont atxilotzeko posibilitateaz hitz egin du gainera fiskal nagusiak. Eta hortxe ditugu
Guardia Zibil bat, Polizi Nazional bat eta Mosso bat argazkian. Bukatzeko Teresa Katalan konpositore nafarra, musikasari nazionala izendatu dute. Eta bestelako kontua gaurko diere notizia segunkariari dagokionez, lerroburuak hauxe dio Esparzak Rajoyen gobernua erabili du uraren iritsiera herriberara oztopatzeko. Taparen akordioa boikoteatu eta gero, UPN-eko 21.522 hektareen eztabaida ireki dute berriz ere. Bestalde gaurko argazkiko protagonista Teresa Katalan konpositorea barkatu daukagu, musikasari nazionala izendatu dute, iruindarrak konfidantza dauka orain bere obrako zenago entzunen direlakoan. Eta bestalde, beko aldean Kataluniaren berri ematen digute, Puigdemont atxilotzeko posibilitatea irekita dagoela esan baitu fiskal nagusiak. Eta bukatzeko Nafarroako osasungintzak erizaintza oposaketak egonen direla adierazi du 2018ko martxoan. Aurrera egin dezagun gara egunkariarekin, lerroburuak hauxe dio Madrilek bakarrik 3 polizia ditu hautesleku bakoitzeko urriaren 1 eragozteko. 8.700 polizia eta Guardia Zibil daude oraintxe bertan Katalunian, ohikoaren bikoitza. 2.700 hautesleku daude referendumaren egunerako, 55.000 bolondres eta 5,5 milioi bozkatzaile potentzial. Beraz, ikusiko da zer gertatzen den egun horretan. Bestalde gaurko argazkiko protagonistak herri kurdoa ditugu, izan ere Irak uztea hautatu du Hego Kurdistanek egindako erreferendumean. Eta bozkatzen ari diren bi kurdu ageri dira gaurko argazki handi horretan. Bukatzeko kontu gehiago gara egunkariari dagokionez, batetik zinemaldian Donostia saria jasoko du gaur Ricardo Darin aktoreak, eta bestalde traperok Mossoen agintea hartu nahi duen Guardia Zibilari planto egin dio. Antzeko gaia gaurko protagonista nagusi berri egunkarian, argazki nagusian Kurdistango erreferenduma, 178ko parte hartzea Kurdistanen tentsioarekin bai, baina arazori gabe eman dute botoa Irakeko Kurdistango eskualde autonomoko biztanleek, eta parte hartze handia izan da, etziko espero dituzte, emaitzak hortxe ikusi ditzakegu 4 emakume irudi nagusian. Bestalde, beko aldean eta argazki batez ere lagunduta hauxe dio lerroburuak, bozkalekuen arduradunak identifikatzeko agindu die fiskal nagusiak Mossoei. Eta Euskal Herriko argazki bat ikusi dezakegu elkarretaratze bat eginez, Kataluniar herriarekin elkartasuna aurkeztuz. Bestalde bukatzeko beste bi albiste, polizien legea airean da, aldugu eta ezkerraren ezezkoekin Nafarroan. Eta bukatzeko zinemaldiaren inguruko albiste bat dugu, izan ere handiaren harrera, handia izan dela aipatzen digute. Eta bukatzeko joan gaitezen Euskal Herri Irratiko lagunen agerkarira, 3 albiste nabarmentzekoak Euskal Herri Irratiko agerkarian, 2016ko Sanferminetan izan zen bortxaketaren epaiketa ate itxiekin egitea nahi du biktimak. Bestalde errefuxiatuen krisiari bizkar emanda segitzen du Europak, eta bukatzeko Salvador UPN alderdikideak gaitzetsi du Iruñeko udalak LGTBIQ askatasuna mugatzen duten adierazpenak egiteagatik. Ikus dezagun aste honetako agenda. Ostegunean, ostiralean eta larunbatean arratsaldeko 8 Baluarte jauregian ikuskizuna egonen da. Ballet flamenko Sara Barasen eskutik itzalak izenburuarekin. Sarrera 40 euro. Ostegunean eta hilabetero azkenengo ostegunean, arratsaldeko 8:30 Iruñeako Katedral Hotelean kontzertu zikloa egonen da. Jazz generoa izango da eta doako sarrera dauka. Aste honetan ere, Zentral Cafe Antzokian kontzertuak egonen dira Beltza Weekenden barne. Musika beltza izango da eta sarrera 40 eurokoa da. Ostiralean, Iruñako Zabalgunean ekitaldi komertziala egonen da, Ensantzenuit arratsaldeko 5 izango da eta doakoa da.
Ostiralean arratsaldeko 8:00 Atarrabiako Kulturetxean jai aurreko kontzertua egonen da Nafarroako Orkestra Sinfonikoaren eskutik. Sarrera 5 euro. Ostiralean ere Zizur Nagusiko Kulturetxean antzerki musikala egonen da. Deprimitals izenburua dauka, gaueko 10:00 izango da eta sarrera 10 eurokoa da. Ostiralean ere La Carbonera tabernan doakoa den kontzertua egonen da gaueko 10:30. Correcaminos Rock and Roll banen eskutik. Larunbatean arratsaldeko 8:00 Burlatako Kulturetxean musika klasikoko kontzertua. Artearen lagunak du izenburutzat eta sarrera 3 eurokoa da. Larunbatean Nafarroako Beku lantegian ikastaroa egonen da impresora 3D bat eraikitzen ikasteko. Sarrera edo matrikula hobe esanda 489 euro, baina impresora ere hor egoten da, prezio horren barne. Larunbatean Gaiarre antzokian magia ikuskizuna. El coleccionista de recuerdos da bere izenburua, arratsaldeko 7:00 izango da eta sarrera 15 eurokoa da. Igandean Olondoko erreferentziako zentru historikotik bisita gidatu bat aterako da, goizeko 10:00 doakoa Eugiko Arma lantegi zarra bizitatzeko. Iruin herriko udalerrietako berriak ezagutzeko unea iritsi da Larraitzen eskutik. Iraiak 26 dugu gaurkoan astearte, ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruinean eta Iruin herrian. Iruñarekin hasiko gara, Iruñeko udalak 515.000 euro inbertituko ditu hiriko 10 ikastetxe publikotan, bertan berrikuntza lanak, espazioen egokitzapena eta hobekuntzak egingo dituzte. Amaiur, Bernarte Etxepare, Elorri, Ermitagaina, Hegoalde, Iturrama, Patxi Larraintzar, San Francisco, San Jorge eta Vázquez de Meia ikastetxeetan eginen dira lan hauek. Eta bestalde, denda eta ostalarien eskutik zabalgunea lurralde artistikoa izanen da irailaren 29an, ostiralarekin ensantxe lanuiten beste edizio batan. Iruñeko udalak eta ensantxe area komertzialek antolatu dute jai giroko jarduera hau, zabalgunean aisialdia eta erosketak bultzatzeko asmoz. Bestalde, Iruñeko udalak hainbat konponketa egin ditu, zebrabideetan ikusgarritasuna eta segurtasuna hobetzeko asmoz. Hileroko truke azoka berriz ere eginen da Ingurumen Hezkuntza Museoan, liburuak, jostailuak eta arropa trukatzeko aukera izanen da besteak beste. Eta gaurkoan auzo foroa eginen da Arrosadia eta Azpilagainako auzoetan, Edurne egin zinegotzia izanen da bilera horretan, arratsaldeko 6:30 Arrosadiako Zibiboxean. Eta gizonezkoentzat eskaintzen diren plantxa eta sukaldaritza ikastaroetan izen emateko epea luzatu egin dute irailaren 29 arte. Eta bestalde, kirol kontuekin aurrera eginez, Iruñeko udalak kirol zaletuen alorrean aritzen direnentzat 138.000 euro banatuko ditu. Bestalde, 10 pertsona atxilotu dituzte pasaden astean alkoholaren menpe gidatzeagatik. Eta Carlos Salvador diputatuak LGTBI komunitatearen aurka egindako adierazpenak gaitzesten dituen deklarazio bat onartu da Iruñeko udalean. Aurrera egin dezagun asteartero bezala lehenik eta behin Berrebeitirekin. Kultura Agenda 2017 urria azaro argitaratu dute Berrebeiti aldean, xehetasun guztiak udal web orrialdean. Eta bestalde, Larunblai aurrek euskara praktikatzeko jarduera berria izanen dute, programa berria aude ereduan ikasten duten 7-11 urte bitarteko aurrei zuzenduta dago, izen emateko epea irailaren 25-tik 29 euskara zerbitzuan. Eta Berrebeitiko udalak parte hartze prozesu bat ireki du, Artika berriko erdiko enparantzaren inguruan herritarren desirak eta nahiak ezagutzeko asmoarekin. Bestalde, obrak Artikako pasabidean irailaren 11-tik aurrera hainbat konponketa barkatu eginen dira muinoen artean trenbidearen gainetik dagoen pasabidean. Eta eskola autobusen geltokiak egokitu dituzte ere Berriogeitin eta Berriobeitin ikasturte berriari begira, Berrigoitiko eta Berriobeitin eskola autobusetarako 3 geltoki egokitu dira kontzeju horietan autobusen ibilbideak antolatzeko. Aurrera egin dezagun Berriozarreko udalerriarekin, 2017-18 udal ikastaroen diru laguntza deialdiari dagokionez,
eskabidea aurkezteko epea zabalik dago urriaren 11 arte Berriozarko udaletxean. Bestalde, euskarazko udalekoak diru laguntza eskatzeko epea ere, eskaerak udaletxeko erregistroan aurkeztu ahalko dira irailaren 1-tik 29-ra. Eta aurrera egin dezagun burlatarekin azkenik, osoko bilkura izanen da irailaren 28an, arratsaldeko 6:30 eta gainera zuzenean ikusteko aukera izango duzue. Bestalde, kulturetxeko programazioa gustoko duzu, ez duzu ikuskizun bakar bat bera ere galtzen, abonamendu berrien abantailak eta deskontuak aprobetxatzeko aukera izanen duzu burlatan. Eta bestalde, uda honetako udalekuetarako beka eskatzeko epea urriaren 1-tik 30-ra izanen da. Eta bestalde, eskolaz kanpoko jarduerak egiteko diru laguntzen deialdi publikoari dagokionez, 2017ko irailaren 18-tik urriaren 20-ra eskatu daiteke.